Igual ateai geratu norbait kanpoan igual ba ezpada. Bueno, esaten duzuenean, eh? Bai. Itxoin, igual argazkia atera nahi baduzuet hori, Ainara. Jarri hemen erditik lehenengo hemendik. Atera guztiek, ateratzen gara denok, orduan. Bueno, justo, jarri dira oso ongi. Bale, honei, pues nahi duzunean. Bueno, hasiko gara. Egun on guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Egia esan, Jaso ikastolako zuzendaria naizen aldetik, gaur hemen badira ni baino garrantzitsuagoak diren protagonistak. Izan ere dakizuen bezala, oraingo honetan 13garrenez eta ohikoa denez Barañaingo auditorioan, ostiral honetan estrenatuko dugulago aurtengo musikala Itzalpean izena duena. Hori dela eta nirekin batera dira eta orden honetan hartuko dute hitza alde batetik nire eskuinean Imanol Janices Jaso musikaleko zuzendaritza taldekoa, nire ezkerrean Jabi Arakama, Euskararen Nafar Institutuko Euskarabideako zuzendari kudeatzailea, eta azkenik, eskuinean ere bai, Patxi Perez, Nafarroako kazetari elkarteko eta kolegioko lehendakaria. Eta nola ez, ikasleen partaideen izenean, ezkerrean hor eserita Araia López, Mikel Revuelta eta eskuinean Oihan Mendaza eta Adriana Jimenez. Eta ni neu Unai Arellano Jaso ikastolako zuzendaria. Ikastolen hezkuntza marko orokorrean esaten dugu ikastolen xede nagusia ikasleei pertsona eredu bat garatzen laguntzea dela. Eta gainera esaten dugu 5 bereizgarri dituela pertsona eredu horrek. Euskalduna, barne sendotasuna duena, ekintzailea, eraldatzailea eta kooperatiboa. Bereizgarri horiek guztiak biltzen ditu hain zuzen ere gure ikasleek urte luze honetan sortu eta garatu duten musikal honek. Horren bitartez, egungo munduari kritika eraikitzailea eginen diote, izan ere, desinformazioaren eta berri faltsuen fake news delakoen gaiari helduko diote eta ikusleok gai honen inguruan hausnartzera eramanen gaituzte. Eta hori guztia euskaratik eta euskararen herritik mundura. Ez da gutxi, beraz. Zorionak musikalean parte hartu duten ikastolako ikasle, familia zein langile guztiei, eta jarraian, aurtengo proiektua hobeto ezagutzeko aukera izanen dugu. Decía, en euskera, bueno, egunon, buenos días, eta eskerrik asko, por venir a todos y a todas, que como director de Jaso Ikastola, aquí hay hoy protagonistas que son más importantes que yo, porque, como sabéis, en esta ocasión y por 13ª vez, y como es habitual, presentaremos este viernes en el Auditorio de Barañain el musical de este año que lleva por título Itzalpean. Por ello, están aquí conmigo hoy y tomarán la palabra en ese orden, Imanol Janices, director de Jaso Musikala, del equipo directivo de Jaso Musikala, Jabi Arakama, a mi izquierda, director gerente de Instituto Navarro del Euskera, Euskarabidea, Patxi Pérez, a la derecha, presidente de Asociación y del Colegio Navarro de Periodistas y, como no, en representación de los alumnos y alumnas participantes, Araia López y Mikel Revuelta, a la izquierda, y Oihan Mendaza eta Adriana Jiménez. Y yo mismo, Unai Arellano, director de Jaso Ikastola. En el marco general de educación de las ikastolas, decimos que el objetivo principal de las ikastolas es ayudar a los alumnos y alumnas a desarrollar un modelo de persona. Y además, más específicamente, decimos que ese modelo de persona tiene 5 características: euskaldun, con solidez interna, emprendedor y emprendedora, transformador y transformadora y cooperativo y cooperativa. Todos estos rasgos los recoge este musical que nuestros alumnos y alumnas han creado y desarrollado a lo largo de este largo año. A través de él realizarán una crítica constructiva al mundo actual en el que vivimos. Y es que abordarán el tema de la desinformación y las noticias falsas, las llamadas fake news, y nos llevarán a los espectadores y espectadoras a reflexionar sobre este tema. Y todo esto desde el euskera y desde el pueblo del euskera al mundo, que no es poco. Enhorabuena, zorionak pues a todos y todas las alumnas, familias y trabajadores, trabajadoras que han participado en el musical este año y a continuación vamos a conocer mejor el proyecto. Mila esker. Egun on guztioi, mila esker etortzeagatik. Itzalpean musikala, Jason antolatzen dugun 13. musikala da, eta ostiral honetan, goizeko 11etan ikastetxeentzako eskainiko da, eta arratsaldez publiko orokorrari ere eskainiko zaio. Unaik aipatu duen bezala, berri faltsuen inguruko gaia edo fake news delakoen inguruko gaia hautatu dute aurten ikasleek. Beti prozesu parte hartzaile bat da, non ikasleek erabakitzen duten ze gai hautatzen duten, eta aurten komunikabideek duzuen erantzunkizun horri, nolabaiteko, indarran jarri nahi izan dute komunikabide duzuen garrantzi hori, ez? Historia labur-labur aipatuta, politika, kartzela eta epaitegi munduan mugitzen da, eta, boto manipulazioak direla eta gertatutako, epaiketa baten ostean egondako zigor bat ebatzi nahi du. Kazetariek berri faltsuak eta zuzeneko berriak, erabiltzen dituztelarik hori lortzeko. Proiektua, esan bezala, joan zen urteko maiatzan hasi ginen gauzatzen eta orain hartuko du azkeneko itxura. Eta noski, hau posible egin ahal izateko, eskerrak eman nahi dizkiegu, batez ere Nafar gobernuari, Euskaltzaindiari ere, gaur ezin izan direla hemen egon, Nafarroako Kazetari Elkargoa eta Nafarroako Kazetarien erakundeari, atzean ditugun familia guztiei, zen hau ikasleen proiektua dirudien arren, komunitatea osoak osatzen duen proiektu bat da, Jasoko komunitate osoak osatzen duen proiektu bat, eta bertan 37 familiak parte hartu dute, eszenografian laguntzen, musikariei, musikariak Jaso ikastolako komunitatetik abiatzen diren musikari talde bat da ere, eta ikaragarrizko inplikazioa izan du, eta hain zuzen ere Jaso ikastolaren adierazle diren, auzolana eta komunitatea izan dira proiektua aurrera ateratzeko, gidagarriak, ez? Eta noski gurekin egoten diren enpresa guztiei, bai Binario Studio, Ikusarte, Festaro, Komanai, Hidron, Jonar, La Morea, Diario de Noticiasi ere, bideoklipa bertan grabatzen utzi zigutelako, bueno. Proiektu honek ere baditu, unitate didaktiko batzuk lotuak. Unitate didaktiko horiekin, aldez aurretik fake newsen inguruko gaia landu egiten da <clears throat> ikastetxeetan. Bidali egiten dira, <clears throat> barkatu, <clears throat> emanaldia baino, aste pare bat lehenago bidaltzen zaizkie ikastetxeei, eta haiek gaiari heldu diezaiokete modu didaktikoan klasean. Eta gero gai horri bukaera emateko musikala dute ikusi ahal izateko, horren guztiaren gauzatzea. Bukatzeko aipatu, aurten proiektua ez dela bukatuko Barañain Auditorioko emanaldiarekin, Baluarten ere izanen dugu, Tuteran ere izanen ditugu emanaldiak, eta <clears throat> bestalde ere Greziara joanen gara, ikastaldearen, <clears throat> talde txiki batekin, bertako antzerki talde batetan parte hartzera, <clears throat> antzerki obra batekin euskara eta grezierra nahasten dituena. Ez dugu itzalpean bertan egingo, baina bai aukera hori izan dutela ikasleek. Bukatzeko, musikalak duen metodologia jarraituz, ekainaren 19tik 27ra ere, campus artistikoa gauzatuko dugu hemen ikastolan, <clears throat> 2018tik atzera jaio diren, ikasle eta haur guztientzat. Eta hori da dena. <clears throat> Decía en euskera, ahora paso al castellano, que <clears throat> Itzalpean es el 13º musical de Jaso Ikastola, que estrenamos el 9 de mayo en Barañáin, a las 11 para nuestra ikastola y vendrán también desde Páez Ziganda, y por la tarde para el público general a las 7 de la tarde. Las entradas se pueden adquirir en la web del Auditorio Barañáin. Y tratamos la temática de las fake news, que es un tema que, como cada año, ha decidido el alumnado de Jaso Ikastola <clears throat> en el grupo de guionistas, porque es un tema que a ellos les preocupaba y creían que podía funcionar para hacer una crítica constructiva a la sociedad actual y a las políticas actuales. <clears throat> <clears throat> Jo, perdón. Sí, daukat horra. Como comentaba, esa temática escogida, se ve reflejada en una historia en la cual un político es juzgado por una posible manipulación de elecciones y hay una periodista y una compañera suya que asumen esa responsabilidad, y el dilucidar por qué asumen esa responsabilidad será trabajo de los periodistas que están en la agencia, quienes tendrán que hacer frente, a una nueva jefa en la agencia que les obliga a redactar las historias, siempre en favor de ese político que ha sido acusado, ya que esa persona es la hija de dicho político. Este proyecto no es posible sin Euskarabidea, sin el Gobierno de Navarra, no es posible sin Euskaltzaindia, que también nos da su apoyo social, y no es posible sin el Colegio Navarro de Médicos y la Asociación Navarra de Periodistas, que también está hoy aquí presente. Ellos nos han apoyado en esa elaboración de las unidades didácticas y han patrocinado y han colaborado con este musical para poder llevarlo adelante. Además de ellos, también están colaborando de forma activa Binario Estudio, Ikusarte, Cestaro, Comanai, Jonar, Hidron, La Morea. Hay varias empresas de Navarra que están implicadas en el proyecto, con lo cual es algo que aúna también a la comunidad navarra. Y, por otro lado, A Diario Noticias, que nos ha ayudado y ha colaborado en la grabación del videoclip, cediéndonos sus instalaciones. Pero, por supuesto, a quien más hay que agradecer es a las familias de la Ikastola Jaso, que son las que han hecho comunidad para poder llevar a cabo este proyecto. 37 familias, hay 18 músicos en la orquesta, todos ellos pertenecientes a familias o familiares de la Ikastola nacidos de nuestra comunidad. Y sin su implicación esto hubiera sido imposible, ya que han hecho precisamente lo que hacemos en las Ikastolas y lo que hacemos en Jaso Ikastola, que es comunidad y auzolana. Este musical también tiene asociadas unas unidades didácticas, las cuales se envían a los centros escolares previo a las funciones, para que ellos puedan trabajar sobre las fake news y a partir de ahí el último colofón final a las unidades didácticas sea venir a ver el espectáculo. Por último, comentar dos cosas. En junio, una delegación del proyecto viajará a Grecia para participar junto con un grupo de teatro de Grecia en una obra de teatro en euskera y griego que estará, bueno, que estamos, llevamos preparando, estamos preparando junto con ellos, y lo haremos del 15 al 22 de junio. Y posteriormente, del 19 al 27 de junio, también se celebrará el campus artístico para alumnado, no solo de la Ikastola Jaso, sino de toda Navarra, de primaria, que también sigue la misma metodología STEAM que utilizamos también aquí en el musical. Por mi parte, gracias a todos los que habéis acudido. Cedo la palabra a Javier Akama, el responsable de Euskarabidea. Bai, mila esker Imanol, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko gonbiteagatik lehenik eta behin. Nafarroako gobernuak Jaso ikastolak eta Euskarabideak urtero sinatzen dugun hitzarmenaren bitartez, urte batzuk daramatza musikal honen garapenean eta hedapenean laguntzen. Hainbat arrazoi daude ekimen honekin konprometitzeko, ez? Lehenik eta behin diziplina artekotasuna. Badakigulako ikasleek eta, bueno, era askotako zereginak ikasten dituztela, eta horiek guztiak beharrezkoak direla proiektu hau praktikan jartzeko eta beti talde lanaren bidez horrek dakarren ikasketa guztiarekin. Bigarrenik bere izaera pedagogiko eta hezitzailea, eszenatokiaren gainean askotariko prozesu artistikoen emaitza erakusten baita, besteak beste musika, dantza, antzerkia edo bideo edizioa batzuk aipatzearren. Jakina, obren izaera soziala ezin dut aipatu gabe utzi. Azken urteotan ikuskizunez gozatu ahal izan dugu, benetan erakargarriak eta atseginak izateaz gain, gaurkotasun handieneko gaien inguruan, hala nola klima aldaketa, homofobia, genero berdintasuna, alzheimerra, autismoa, despopulazioa, eta aurtengo lana ere gaurkotasun handikoa da, eta noski politikaria naizen aldetik, aurten bereziki adi egon behar, ez? Eta hori guztia nola ez, euskaraz egiten da. Gure lingua navarrurun maitia Euskal Herriko txoko ezberdinetara eramanez eta edozein adinetan euskaraz sortzea, irudikatzea, lan egitea, hunkitzea posible dela erakutsiz. Horrekin batera noski, bere normalizazioari lagunduz. Eskerrik asko zuoi, proiektu polita hau posible egiteagatik eta emozionatzen eta hausnartzen laguntzeaz gain, euskararen prestigioa eta gure hizkuntzaren inguruko sentsibilizazio soziala ere bultzatzeagatik. Decía en castellano que llevamos ya varios años desde el Gobierno de Navarra, a través del convenio que anualmente firmamos Euskara Bidea con la Ikastola Jaso, impulsando y colaborando en el desarrollo y la difusión de este musical. Y mencionaba brevemente varias de las razones que hay para hacerlo. Desde luego, una de ellas es su carácter interdisciplinar, porque nos consta que el alumnado aprende de primera mano tareas de muy diversa índole, todas ellas igualmente necesarias, sin jerarquías, para llevar a cabo este proyecto. Yo creo que es un aprendizaje importante de cara a la vida en general. En segundo lugar, debo citar la propuesta pedagógica y educativa, porque sobre el escenario se nos muestra el resultado de procesos artísticos muy diversos que comprenden a todo tipo de disciplinas como la música, la danza, el teatro, la edición de vídeo, por citar alguno de ellos. Por supuesto, no puedo dejar de nombrar el carácter social de los temas que tratan las obras. En los últimos años hemos podido disfrutar y también aprender mucho sobre temas de todo tipo, ¿no? Sobre el autismo, sobre el Alzheimer, sobre igualdad de género, sobre homofobia, sobre la despoblación el año pasado. El tema de este año, especialmente de actualidad y especialmente de interés para muchos y muchas de las que estamos aquí. Y todo ello, como no, realizado en euskera, ¿no? Lengua navarrorun que el alumnado de Jaso Ikastola utiliza en la preparación y que lleva a distintos chocos de Navarra y de todo Euskal Herria, demostrando que es posible no solo estudiar y trabajar, sino, crear, emocionar, reflexionar, imaginar, etcétera, en nuestra lengua, ¿no? Con ello, desde luego, estáis contribuyendo de una manera enorme a la normalización del idioma. Gracias a todos y a todas por hacer posible este bonito proyecto, contribuyendo, además de hacernos reflexionar, además de emocionarnos, desde luego a prestigiar el euskera, a crear sensibilización social respecto del mismo. Y por mi parte es suficiente, paso la palabra a Patxi Pérez. Sí. Vale, bien. Bueno, eguerdi on denoi. El pasado sábado 3 de mayo de este mes se celebró el Día de la Libertad de Prensa. Y lo digo un poco por la cercanía de vuestra obra musical, que la vais a representar el día 9 de mayo. Por lo tanto, es a tener en cuenta, lógicamente, por el problema actual precisamente y esencia que lleváis en esta obra musical, que es importante y resaltable. Desde la Asociación de Periodistas y el Colegio lo vimos interesante desde que Imanol nos contó esta iniciativa. La realización del musical es una experiencia crucial para el desarrollo del alumnado, no solo en la materia en la que va enfocado, sino en la formación de valores humanos como son la coordinación, el trabajo en equipo, fundamental hoy en día en las empresas, en la comprensión y en la empatía en los sectores en los que se trabaja en este musical, como es el caso jurídico, el social, el hecho de la manipulación. En este caso se ha resaltado precisamente el problema de las fake news en los medios de comunicación y, como es lógico, trasladado al campo musical y coreográfico, hemos considerado que era una importante iniciativa. La forma como se enfoca vuestro trabajo permite que sepáis el contexto en el que se desenvuelve y el desarrollo como el núcleo y el desenlace en la obra musical. Considero la libertad de prensa como un acto para la democracia, como un activo y apto para la democracia, para salvaguardar los valores de la sociedad. Pero este activismo lo es en la misma proporción en que la libertad de prensa utiliza la verdad y aparta la desinformación y no tolera la mentira para conseguir otros intereses. Me consta que así lo habéis hecho en el trabajo que habéis desarrollado en esta obra. Hoy las redes sociales se valen, se sirven, utilizan estos soportes para editar, escribir y difundir bulos, mentiras y las medias verdades. Es decir, lo que se considera y consideramos como fake news. Y esto es una amenaza para el periodismo y para la democracia. Solo un periodismo basado en códigos éticos y deontológicos y regido por principios de veracidad, rigor y honestidad puede garantizar el libre ejercicio del periodismo y el derecho constitucional a recibir información veraz que tenemos los ciudadanos. Y esto pasa por una información verificada, contrastada y con fuentes fiables, respetuosas con las normas deontológicas. Por eso llevar a cabo trabajos como este, sea en el ámbito artístico y musical como en la práctica educativa, para implantar, si cabe, una asignatura desde educación primaria, imprescindible para capacitar desde edades tempranas en el uso y consumo responsable de contenidos en la línea y en el fomento del pensamiento crítico y en cumplimiento del derecho a la educación digital en el aula. Esto para nosotros es indispensable desde ya. No me extiendo más y agradezco la labor que se ha hecho desde este centro y por la labor del alumnado en esta obra que pronto vamos a poder ver. Eskerrik asko. Pues creo que hay que dejar a los protagonistas ahora y si les ayudáis con preguntas, pues siempre les facilitaréis el trabajo mucho más. <laughs> Zuen txanda. Vamos a hacer una cosa. Quiero decir, en vez de moverlos luego, si cuando vayáis a uno u otro, os cambiáis, ¿vale? Porque si no es un follón andar cambiando el pavo. Vale, habla tú primero. Ok. Yo cambio el sitio. Los presento, ellos son Oihan Mendaza, Adriana Jiménez, Mikel Revuelta y Araya López. Contar un poco cada uno qué es lo que hacéis en el musical y cuáles son vuestras funciones. Bueno, yo soy Adriana Jiménez y participo como actriz, cantante, comunicación y también he participado en el guion, en hacer el guion. Bueno, yo soy Oihan Mendaza, participo como actor y cantante y también estuve haciendo el guion. Hola, yo soy Mikel Revuelta. Bueno, este año también es mi tercer año musical y formo parte en el grupo de cantantes y actores y participé un poco en el guion de este año. Bueno, yo soy Araya López, también es mi tercer año en el musical y he hecho un poco de todo, la verdad. Empecé como danzari, como bailarina, y ahora no sé cómo he acabado como Actora o actriz y cantante. Y también he participado un poco en el guión, pero me acoplé más tarde. Bueno, ba, hasi ginen gidoilaritzan, talde bat, eta idei sozialak pentsatzen hasi ginen, idei ezberdinak, eta pues, azkenean atera zen pues, fake newsen gaia. A ber, ba, argi dago gaur egungo pues, sare sozialetako mundu batean bizi gara, eta pues, gaur egungo generazioak ba, informazio falta, pues, falta, gaur egungo generazioetan informazio falta asko dagoela, eta hori arazo larria da. Izan ere, osea, ez badakigu, osea, informazioa gaizki edo ez badakigu nola izan dezakegu, ba, osea, pentsatzeko eta ba, gure pertsona izateko zer iruditzen zaigun ongi, zer gaizki, ez badugu informazio ona edo bidezkoa, osea, ba, afektatzen zaigu, eta argi dago gaur egun ba, asko dagoela, osea, eta prentsa askatasuna ba, herrialde askotan ez dagoela, bai korrupzioagatik, gerragatik edo halakoak. Eta gaur egun egia da, gazte gehienak sare sozialak ditugu, eta hortik fake news asko daudela eta desinformazio gehiegi dago. Erderaz ere edukitzeko, cómo fue el proceso de creación, por qué os motivó este tema y también el tema de las redes sociales. Bueno, pues empezamos con un grupo de guionistas y fuimos preparando diferentes temas sociales y salió el tema de las fake news, bueno, la desinformación y todo eso. Y bueno, luego. Eso es un tema muy interesante, nos pareció muy interesante porque afecta a toda la población por igual, aunque sí es verdad que en este mundo de redes sociales la mayor parte somos jóvenes y ahí es donde creemos que más desinformación hay. Y claro, es importante que tengamos información real, verídica, para formarnos como personas y tener pues, nuestra propia opinión, nuestra propia manera de pensar y eso. Euskeraz? Vale. Ba, ni hasi nintzen esan dudan bezala bigarren mailan, ze lehenengo mailan ez nintzen apuntatu, ez nekielako nola izan behar zen DBH eta pixka bat beldurra neukan, baina orain ongi pentsatuz, ba, pixka bat pena ematen dit lehenago apuntatu ez izana. Eta ba hori, lehenengo urtean, bueno, lehenengo urteetan hasi nintzen dantzari bezala, baina, bueno, Imanolen insistentziagatik, ba, azkenean abeslari castinga egin nuen eta hemen bukatu dugu aktore eta abeslari lan egiten. Bai, osea, balio izan dit ere pixka bat beldurra kentzeko, jendearen aurrean hitz egiteko eta ez dakit. Vale. Bueno, como ha dicho Oihan antes, que queríamos transmitir como que hay mucha desinformación y es muy difícil saber qué es verdad y qué es mentira en estos tiempos y que, pues, eso, no sé. Porque pasamos mucho tiempo, bueno, hoy en día los jóvenes y, bueno, o sea, también bastantes adultos pasamos mucho tiempo en redes sociales como Instagram, Facebook, Twitter, así, y suele haber mucha desinformación y no sabemos muchas veces identificarla cuándo es verdad y cuándo no, y tenemos que andar un poco con cuidado porque normalmente todas las noticias que leemos pues no suelen ser siempre verdad. Sí, sobre todo reivindicar el derecho que tenemos de conocer la información verdadera y pues, lo que es realmente lo que pasa en el mundo, porque al final Somos la generación, o sea, hay tanta desinformación que no sabes ya uno ni qué pensar. Porque, por ejemplo, con lo del apagón, pues hubo un montón de noticias de que Putin, no sé qué, Trump, lo otro, y al final nada que ver. Y entonces, pues no queremos que nos afecte a nuestra manera de pensar, porque al final controla pues todo lo que sabemos, o sea, del mundo, la información, porque sí es verdad que pues, las cadenas y todo pues nos conecta, pero si es falsa la información nos controla y no es. Habéis aprendido un poco a distinguir lo que es verdad y mentira. Bueno, a veces es difícil, pero sí que siempre tenemos en cuenta pues, mirar la información en fuentes que sepamos que son oficiales y que sabemos que van a decir la verdad. Sí, sobre todo no creer mucho redes sociales o sí, aplicaciones como Instagram, TikTok, pues cuentas que no están verificadas, que no son tal, pues porque a veces sobre todo se suele hacer pues las visitas, decir algo, pues nada, o sea, mentir o no contar del todo la verdad y eso, hay que tener mucho cuidado. Bueno, en total son 14. Al principio, bueno, como ha dicho Imanol, aparece un juicio en el que pues, se acusa a un político de haber manipulado los votos y bueno, hay un veredicto final y después, pues eso, una periodista y su compañera. su compañera de trabajo, que es informática, pues se declaran culpables. Ez gure izenean! Hau ez dugu pasatzen utziko. Utziko al dugu? Ez! Haien interesen alde idatziz. Guk idatziz? Ez! Haien negozioak indartzeko ez ditugu argitaratuko. Gure izenean iruzurra gelditzeko ardura gurea al da? Bai! Gezurraren aurka borrokatu gure ardura! Bai! Nazkante horien trapu zaharrak ez ditugu guk garbituko. Gure izenean egia aurretik, zintzotasuna kazetaritzan ageri. Interesik ez, zuzen idatzi, gure sinadura geratzen baita beti. Kazetariok bateratuak, gezurrik ez gure izenean. Albistetan egiatasuna esan ozen, bai! Hitza makillatu egia aldatu, utziko diegu ez! Iruzurtiek ez dute izango babesik gure sinadura. Gure izenean berriz inoiz ez, legea eta egiaren gainetik inorez. Hedabideak, prentsa idatzia, pairatuko dute gure lumen egia. Ta politika alde batera, egiatasuna azalera. Gure ahotsa entzun dadila, gure izena. Bai! Zuzentasunez jokatu nahi duena. Zuzentasunez jokatu nahi duena. Egiaren bidera heldu beharko da. Egiaren bidera heldu beharko da. Gure izenean zuzentasuna, gure sinadurak ez du preziorik eta lumen indarra, gure egia. Gezurrak ez du izango lekurik munduan. Agentzia hontan bide bakarra, duintasuna lortu behar da, zainduz egia, egia, egia da kazetari on baten lana. Treneak. Aupa zaude. Utziko al dugu? Ez! Beretzena idatzi. Guk idatzi! Ez! Haien ez dugu argitaratuko. Gure izenean Iruzurrak egiteko ardura Gurea al da! Bai! Gezurraren aurka borrokatu. Gure ardura! Bai! Kante horien trapu zaharrak ez ditugu guk garbituko. Gure izenean, egia aurretik, Zintzotasuna kazetari izanarekin. Interesik ez, zuzen idatzi, Gure sinadura geratzen baita beti. Kazetariok, Gezurrik ez gure izenean. Esan ozen? Bai! Zenbakiak 2000 aldatu, utziko al diegu? Ez! Iruzurtiek ez dute izango babesik gure sinaduran. Gure izenean, berriz inoiz ez, legea eta egiaren gainetik inor ez. Hedabideak, prentsa idatzia, pairatuko dute gure lumen egia. Ta politikak.